Bigarren txanda ekiteko Habanerakin hasiko gea. A ber, Gabiribitik Habaneran. Puntu erdika bi bertso osau arte, bakizue. Zuentzako gai hauxe da. Bakizue datorren urtetik aurrea eskola txiki izango deula Ezkio itsason, eta gaur, imagineuko deu gaur dala lehenengo klase egune. Zuek zeate bi irakasle, zuen ikasleen zai zaudetenak. Endika eta Teo eskola txikiko irakaslek die, gaur da eskola txiki hortako lehenengo klase egune, eta bere ikasleen zai daude. Gaur degu eskola hontan pasako deun lehen egunan, ni behintzat urdurinago, ta urduri zure lagunan. Umean noiz ote datoz, guk emateko maitasunan, aldeun ondona eginez, apurtu zisiltasunan. Herri txikiak bizirik egin behar du jardunan, ta hola oso ondo goaz, hau da momentu lehunan. Ezkion aur gutxi dare, bazegon estu asunan, baina oraindik bizirik, da gure etorkizunan. Goizen goizetik anasi, egin hainbat ariketa, jolas batzuk umeekin, ta puzle batzuk tarteka, elkarrekin hitz egindan, enezen bat berriketa, guk gure gandugun denan, elkarrekin errespeta, Ezkio itsasorentzat, jarri dezagun arreta, eskola txiki berri bat, horrentzat hartu azbetan, umez bete da klasean, naizta ezten lasterketa. Hau baino gehiago mezidon, oraindik ezkioketa. Kaleko mutiletatik. Zuek, Asier eta Xabi, espinineko klasetara puntatu zeaten. Hortzaudete, kulotek eta zapatila berrik jantzita bizikleta gainen, eta klasea hastera doa. Asier eta Xabier, espinineko klasera puntatu die, eta hor daude behaien kulotek eta zapatilak jantzita bizikleta gainen. Kiroldegira etorri, barnean dugu indarra, dudan gendeun urretxura, edo etorri zumarra, hanketan badeu sasoia, bertan badegu lagarra,
Udarako gaudelako, gunaikoa bujarra, kirolean naiz ausarta, nie naiz ni eskoldarra, irakaslea ona da, buruan dauke galgarra, ritmo hau da, oso fuertea, bada nahikoa txustarra, seguro jarriko zaigula, guri ipurdi earra. Ni ez nago oso fuerte, hori ezin disimula, klasera apuntatzea, gendun ideia mardula, eguna iritsi zaigu, ta egin digute burla, amen makina bat jende, daude egin gabe ez dula, hau dugu larritasuna, ezin liteke kalkula, zergatik etorri gera, omen dago farandula, gu jarriko omen gera, oso txulo edo txula, seguru inguru hauetan, guk ligatuko dugula. Abiriru. Bakizu hor, udaparten 1.000 izeneko prueba bat itxen dala mengo behasainen hasita mengo mendi ingurutan. Aurten apuntatu die Mikel eta Potxo. Pixkaten tren hau eta 80 kilometro pasa indituzte, bik neka-neka indadare eta beste 80 gehatzen zaizki aurretik. Potxo eta Mikel aurten animau die 1.000 proban parte hartzea, eta pixkaten tren hau eta ibili die, baino 80 kilometro inosten neka-neka inda daude eta beste 80 dauzki aurretik. Nekatuta neok baino, segi beharko aurrera, Mikel guk ezin diagu, orain bueltau etxera, bestela kuadrilakoek, parreingo dute atzera, txulo ibili naiz eta, segi behar de topera, haudek hau mine hankatan, baino eustea hobeda, otrok etorri zaizkiak, ia belaunetik bera, hankak xabal inda, hauxedek hartzai tankera, goazemak mendi azpian, ta hobeto egongo gera.
Aspaldin sasoi aldetik, Fuertez gabiltza eta mendira gustora ez deu, betidanik egin buelta. gaurko antzeon karrera, Tanik auspoa beteta, alare aurrera goaz, ia gubiok okerka, izardiakin bustita, lepoa eta kopeta, baino sekatu da eta, goazen Mikel lasterka, lokatzeta harritatik, urruti xamar tarteka, hola seituta agian, hil egingo gera eta.